Kaixo, aurreko bideotan ikusi ditugu matrize txikiagoen determinantea zela kalkulatzen zen, eta baita ere komentatu dugu lau bider lau matrizeak eta hauek baino handiagoak diren matrizetan metodoa erabiliko duguna dela adjuntuekin. Vale, horreko bideo ikusi baduzue, 3 bider 3 bezalako matrize bat ebasten dugula adjuntuak erabiltzen. Prozedura da hartzea lerro edo zutabe bat, eta lerro edo zutabe horretan dauden elementuekin joan kalkulatzen bakoitza dagokion adjuntua. Zer da gertatzen dena? 4 bider 4 bezalako matrize batean adjuntuak izango dira 3 bider 3 bezalako matrizeak, beti da dimentsio bat txikiagoa. Eta 3 bider 3 bezalako matrizen determinanteak, ez dira zuzenak, sarruzen bidez batzi behar dira, eta ez dira inerrezak. Orduan, honelakoak ditugunean, komenigarria da lehenik eta behin pausu bat egitea. Eta pausu hori, lehenengo pausu horretan, saiatuko garena da lerro edo zutabe batean alik eta 0 gehien lortzen. Lerro zutabe batean alik eta 0 gehien lortzen. Hemen, fijatzen bagara, gehientzako bat, edo bat. Vale. Orduan, hartuko dugu 0 asko dituena, kasuetan bat, berdin zaigu zein, eta baita ere, zenbat eta bat zenbakia zenbat eta gehiagotan agertu, hobeto, orduan argenezake lerro hau, zutabe hau, hartuko dugu zutabe hau. Eta gure helburua izango dena da, hauetatik bat edo bat, hauetatik bat erabaki nahi duguna, batekin geratuko gara, ari gara hartzen. Hau lerroa, eta adibidez geratuko gara zenbaki honekin. Eta saiatuko garena da, beste bi zenbaki hauek 0 bihurtzen zelan, transformazioak erabiltzen. Matrizekin ikasi genituen transformazioak. Horretarako, honi deituko diogu F1, F2, F3, F4, eta egingo ditugu transformazioak bai lerro honetan eta bai horretan hemen 0ak lortzeko, beste zenbaki guztiak berdin zaizkigu, hemen 0ak lortzeko, eta 0 horiek ditugunean, joan gara determinantea kalkulatzera. Horretarako erabiliko ditugun transformazioak, F3', hau da, gure ilara berria izango da F3 ken F2. Zergaitik, hemen bat daukagu, bat honi bat kentzen badiogu, lortuko dugu 0. Eta bestetik, F4' izango da F4 ken, hemen bi bat daukagunez egingo duena dau, hau bider bi aldiz biderkatu, beraz, bi aldiz bigarren lerroa. Prozedura da, erabaki zein den landuko dugun zutabea edo lerroa, behin aukeratzen dugunean, erabaki bat nahi duguna bat izatekotan hartu hori, eta hori derabiliko duguna etengabe lerroak 0 egiteko. Ezin duguna da egin da haien artean hasi nahazten, nahi duguna F3' 0 bihurtzeko F2 erabili, eta hemen berriz ere F2. Orduan, hau guztia kontuan hartuta ikusiko dugu zelan geratuko zaigun, determinante berria. Alde batetik daukagu bi, 0, bat lehenengo lerrori berdin mantentzen da, bat, 0, bi, baita ere, hauetan transformaziorik ez dagoelako, hirugarrenean egin behar dugu hirugarrenak lehenengoa, beraz, biken bat, batken bat, 0, batken 0, bat, eta batken bi, minus bat, eta laugarren lerroan egin behar dugu, laugarren lerroa ken bi aldiz bigarrena, beraz da, laugarren lerroa da, bi ken bi aldiz lehenengoa, biken bi, 0, biken bi, 0, iru ken bi aldiz 0, iru, 0 ken bi aldiz bi, minus lau. Orain daukagu determinante berri hau, eta ja lortu dugu lerro honetan bakarrik izatea zenbaki hau, beraz orain adjuntuen bitartez egiterakoan, nola hemen 0ak ditugun bakarrik kalkulatu behar dugu elementu honen adjuntua. Gogoratu, hau izango dela, elementu hau dela lehenengo lerroa bigarren zutabea, bigarren lerroa bigarren zutabea, hirugarren lerroa bigarren zutabea, eta hau dela A, lau, bi. Horiek dira gure elementuak, beraz, horrela idazten da determinante. Determinante izango da A, bat, bi, bider, bere adjuntua. Gehi, A, bi, bider, bere adjuntua. Gehi, A, iru, bi, bider, bere adjuntua. Gehi, A, lau, bi, bider, bere adjuntua. Eta A bat bi da 0, beraz hau da 0. A bi da bat, hau da bat. Hau da berriz ere 0.
eta hau da berriz ere 0. Zergaitik hau, eta hau da, hau, eta hau 0 bat direlako. Beraz bakarrik kalkulatu behar dugu adjuntu hau. Horregatik egin dugu lehenengo pausu hori 0ak lortzeko. Zan dezakegu, zelako pereza hau egitea, ja. Gomendatzen dizuet hau ez egitea eta zeiatzea determinantea kalkulatzen hiru adjuntuekin eta ikusiko duzu ez egin den pereza. Merezi du hasieratik pizkatxo bat pentsatzea, ze bestela haber estudiau. Venga, orduan, hiru bi kalkulatzeko, lehenik eta behin kalkulatuko dugu hiru bi minor osagarria. Horretarako kalkulatu behar dugu determinante bat, pizkat handiagoa izango dena, eta determinante horretako elementuak hirubiari gara kalkulatzen ez, hirubi ez, barkatu, hemen erratu naiz, hau da, bi, hirubi 0 delako. Hori gara, hau kalkulatzen. Beraz, hartzen dut, bi, izango da, bigarren zutabea eta bigarren lerroa, tatxatu, eta beste elementu guztien, determinantea kalkulatu. Elementuak dira, bi, bat, minus bat, eta 0, iru minus lau. Determinante hau kalkulatzeko, sarruz erabiliko dugu, beraz, jarriko dugu lehenengo bi iarak, bi bat, minus bat hemen, markatuko ditugu zeintzuk izango diren gure diagonal positiboak, eta zeintzuk izango diren gure diagonal negatiboak. Orduan, hau izango da. Ja zuzenean joango nahiz kontuak egiten. Lehenengo diagonalen da bat, hemen daukagu, lehenengo diagonala, bider bat, bider minus lau da, minus 8, berdin. Minus 8 gehi. Bigarren diagonala, bat bider iru, bider bat iru. Gehi, urrengo diagonala, 0 bider, 0. Ken, parentesi zabaldu, kontuz parentesiarekin. Hemen, bat bider bat, bider, 0. Hemen, minus bat bider iru, bider bi, 6 minus bat, minus 6. Eta azkenengo diagonala, minus lau bider bat, minus lau. Honek ematen du. Minus 8 gehi iru, minus bost. Ken, parentesi barruan, minus amar. Beraz da, minus bost, minus amar, plus amar, minus bost, plus amar, plus bost. Eta, kontuz, orain kalkulatu duguna izan da, gure minor osagarria. Adjuntoa kalkulatzeko, bi kalkulatzeko, izango da, minus bat ber, hemen dauden bi zenbakiak, bi gehi bi, bider, oraintxe bertan lortugun zenbakia, bost. Zenbaki hau bikoitia da, beraz, hau positibo bihurtzen da, beraz, ez da aldatzen zeinua, plus bost, perfecto. Hau, hemen daukagun zenbakia, da, hemen barruan daukaguna. Eta biderkatu behar dugunez bat zenbakiarekin, ez da aldatzen. Beraz, gure determinantea balio du bost. A ber, batek esango dugu, Dios mío, zenbat gauza egin behar diren. Egingo dugu laburpen txikia. Gu daukagu lau biderrau bezalako determinantea. Hemen ez dago esarruz ezer. Egin behar dugu adjuntuekin, bai, ala bai. Horretarako, bilatzen dugu ea zein dituen 0 gehien, aurkitzen dugu hau, beste bat hartu genezak inolak arrozari gabe, 0ak eta alba da bat zenbakia. Vale. Hau daukagunean, erabakitzen dugu bat zenbakia hau edo hau, nahi duguna, kasuetan hau aukeratu dugu, eta gure helburua da hemen 0a lortzea eta hemen 0a lortzea. Horretarako egiten ditugu transformazio hauek, gogoratu transformazio hauetan egin dezakegu plus, minus edo ilarak biderkatu zenbakiekin, bat aukentzeko kendu dugu goikoarekin, eta bi aukentzeko goikoa bider bi egin dugu. Behin daukagunean gure matrizeak bat zenbakiarekin bakarrik, gogoratu zelan idazten den, hau idatzi dugu guztia, baina badakigu 0ak egongo direla, azkenean horretarako idatzi durako. Orduan, egiten duguna da, hau bider beraz juntua, hau bider beraz juntua, hau bider beraz juntua, eta hau bider beraz juntua. Hori da determinantea kalkulatzea adjuntuen bitartez. Kasu honetan, elementu hauek 0 direnez, ez ditugu beraz juntua kalkulatu behar. Beraz juntua da hau, honelako hiru kalkulatzea luzeagoa da. Hau, bat denez, kalkulatu behar dugu bere adjuntua. Adjuntua kalkulatzeko lehenik eta behin minor osagarria. Minor osagarria kalkulatzea zer da? Begiratzea gure elementua, tatxatzea zutabea eta lerroa, eta geratzen diren elementuekin determinantea kalkulatzea. Hiru bider hiru bezalako determinantea denez, sarruz erabiltzen dugu. Behin sarruz bezala lortu dugunean determinante horren balioa, badakigu hori dela minor osagarria. Orain, egin behar duguna da, adjuntua kalkulatzeko da, minor osagarria bider minus bat, ber,
ea bakoite edo bikoitea den. Bakarrik aldatu daitekena hemen kasu honetan da zeinua. Behin daukagunean adjuntoa sartzen dugu hasierako ekuazionetan eta lortzen dugu. Egiten ikasten da.